kapitalismo patriarkatuaren eraikuntza soziala gara. Ez ahatik amaitutako produktuak. Ez ahatik eskultura moldagaitzak. Ez ahatik behelaino zurrunak. Etenik gabe birkonkistan birkontzientziatzen berreratzen diardugun sujetua gara. Horregatik gorputza aldunak. Horregatik kontzientzia arriskutsuak. Horregatik gure gorpuntzan birkonkistan diardugun nomada feministak. Transformatu beldurra rebeldian. Izan zaitez askea eta basatia. Zarena zarela apurtu rolak. Aukerak probatu, bizitza zurrupatu. Ez konformantu, izan pinpilipausa arren mundu honetan. Estatua eta eliza ez dira zure jabeak. Sorginen mendekoaren garaia heldu da. Heteropatriarkatua sutara! Burmuinen itzaturik geratzen zigun begiradak. Gutxi ezten gaituzten izlizun eta piropoak. Zutik emakumean, hautsi gure katean. Zutik, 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 zutik emakumean, hautsi gure katean.